egia da, ba, normalean ezan egite, nolako hori, menaldia, edo, bai, dana dalakoa. Baina oain, ez dakit, festa gehiago dago, edo ez dakit ze gertatzen dan. Leheno gure garaian umiak ez zuten urte betetze festarik izaten. Eta orain, urte betetze festak dira ez taiak bezalakoak. Bueno, publizitatea egingo dut, izugarri hona dira. Izugarrizko maila dute, danak. Nela Unak, Manu Ertzilla, eta Zorralde, eta Joseba Sarri, eta... Bueno, Jon Juaristi Bera, eta Ruper Ordorika, eta Makedano, eta... Gehio irakurri barko luek, pixka bat idibertitu lagoak izan. Batzuk badira, ez desaten, beste batzuk baino hobeto eta hola. Baina eguna etorri eta eguna joan, eta ematen du benetan lau lenteja dituztela buruan, eta lau lenteja horiek atea zaituzte, eta bat, lenteja bat, bi, iru, lau, lau, iru, bi, bat. Bueno, oso, oso aspergarria da. Dauka umorea eta... Eta hori da, umorea da, umorea da, nun esaten da, Biblian esaten da, ez, izango zera bizitza honetako gatza, o, bueno, niretzako bizitzako gatza umorea da. Bueno, memorietan azalduko dut, hau zilori.